Alarma egoera izendatu zenetik, herritarrek behatokian erregistratutako urraketek gora egin dute nabarmen. 205 kexa jaso ditugu martxoaren 16tik ekainaren 1erako tartean soilik. 47% igoera beraz. Honek, salatzen ez diren urraketen dimentsioaren argazki bat egiteko ere balio digu. Kexen iturburu nagusiak erakunde publikoak edo hauei lotutakoak izan dira. 79 egunetan 100 kexatik gora. Salbuespenezko egoera, ezohiko testuingurua, informazioa lehenestea edo presa zegoela argudiatu dute gehienek informazioa erdaraz eman dela justifikatzeko. Erakunde publikoentzat beraz, euskara bigarren mailakoa dela argi erakusten digu honek. Mezu garrantzitsuak helarazteko gaztelania edo frantsesa erabili bai dira. Alor sozioekonomikoan eman diren urraketak ere kezka berezia sortzen digute. Alarma egoeran herritarren ongizateari erabat lotuak egon bai dira. Agerian utziz, eremu pribatuan hizkuntza eskubideekiko babesa ez dela nahikoa. Horiek horrela, Euskal Herrian Europako Kontseiluaren gomendioak eta erakunde askok hartuak zituzten konpromisoak bertan bera utzi dituztela egiaztatu ahal izan dugu. Kezka hau helarazi eta neurri zuzentzaileak aztertzeari begira gutunei gorri diegu Euskal Herriko 3 erakunde nagusiei eta Nafarroa zein IAEko arartekoei. Beraz, honek guztiak euskara erdigunera ekartzearen garrantziaz ohartarazi digu. Jendarte osoaren eskubideak eta ongizatea gure egunerokotasun eta jardueren oinarri izan daitezen, geroa euskaratik berreraikitzea ere ezinbestekoa izango da.